Arratsaldeon. Gurutze santuaren seinaleagatik gure etzaietatik libre gaitzazu gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Harritakitako Andre Maria, zugana gatoz arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu ematen duela gizon emakumeak ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita Jesusen bizitzan zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago emankorrak eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula besteen nekeak kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide errez, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urrenen honetako gure eskaria. Zure elizara etortzeko alegintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela aitaren aukeratua izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko Paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen. Horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk Maria, neurri gabe maiten duzun bezala. Amen. Errosario Santua, posesko gertakariak, lehen gertakaria, jangoikoaren semea gizon egitea. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus.
Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Bigarren gertakaria, Andre Mariak bere lehengusuari egindako ikustaldia. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Hirugarren gertakaria, Jainko semearen jaiotza, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus.
Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin. Bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizko ama, gordeta zaindu gaitzatzu orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Andre Maria bere seme Jesusekin elizan sartzea. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen.
Amen. Bosgarren gertakaria, Jesus aurra galdu eta lizan aurkitzea. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna dago zurekin, bedenkatua zera zu andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizko ama, gorde eta zaindu gaitzatzu orain eta gure eriotzeko orduan. Amen. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama santua. Virginen Virginia Santua. Aitaren alaba maiteena. Jainkoaren seme Jesusen ama. Espiritu Santuaren jauretxea. Emakume behartxu eta apala. Virginia guztiz garbia. Virginia eta ama. Jaunaren mirabea. Emazte eta amaren eredua. Jesusen ikasle leiala. Elisaren ama. Familiaren ama. Gizon emakume guztien ama. Bihotz errugabeko ama. Maitasun ederraren ama. Grazia guztien etorbidea. Bakearen sortzailea. Erromesen bidea. Kristauen laguntzailea. Gure erregina eta Andrea. Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzun munduko pekatua, barka zaiguzu jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzun munduko pekatua, entzun zaiguzu. Jaungoikoaren bildotxa, zukentzen duzun munduko pekatua, otoitzegizu gure alde jaungoikoaren amadone horrek, Jesu Kristo gure jaunaren agatuak irabazatzen. Jainko jauna, Maria Virginia ama eginez, betiko salbamena eman diozu gizadiari. Iguzu biziaren iturria den Jesu Kristo, zure semea karri diguna laguntzaile, senti dezagula zure aurrean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zure deiez gaude berbestetuok,
Zuri aieska antziz eta negarrez negarrerri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitarteko horrek, itzuli gugana zure begi errukitsu hoiek, eta erbeste honen ondoren, erakutsi ezaiguzu Jesus, zure sabeleko seme bedeinkatu hori. O bihotz bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa, otoitzegizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, Jesu Kristo gure jankoaren aginduak irabazi ditzagun. Amen.